Bueno, berriz ere, tamales gehiengo sindikala elkartu gara hemen Bilbon, salatzeko atzoko hildakoa, lan istripuaren ondorioz. Salatu behar dugu aurten Ego Euskal Herrian 13. hildakoa dala. Eta horren ondorioz, lehendabizi, Doluminak familiari noski, eta gero salaketa gogorra hildako berri hau dela eta. Zigitu behar diogu, zorrotz, bai lan ikuskaritzari eta bai osalani argi dezatela lan istripu hau. Eta erantzukizunak egon behar badira, egon daitezela. Eta irakurketa politikora begira, guk uste dugu lan istripu hauek. Sektore guztietan, baina bereziki eraikuntza sektorean eta bereziki eraikuntza sektoreko erreforma sektoretan lan istripuak goikoak izaten dira. Tamalez atzo, lankide bat hil egin zitzaigun. Gure ustean, prekarietatea dago horren atzean, desregulazioa dago horren atzean, eta hori ekidin behar dutenak administrazioak izan behar dira. Ez du balio estadistikak aipatzea hildako gutxiago daudela, eta abar, ezin dugu onartu hildako bat gehiago ere egotea, ezin dugu onartu normaltasunez jasotzea beste hildako bat. Hori egoera jasan ezin bat da gure ustean, eta exigentzi hori exigitzen diogu administrazioei. Eta bukatzeko bakarrik komentatzea, sektore hau, eraikuntzakoa, ohiko lez, aspaldiko urteetan, gainberan etorri da, orain zertxo baita errepuntatu du, baina sektore hau, azpikontratazioak bustitako sektore bat da. Eta erreformen sektorea espezialki, lehen aipatu dudan bezala, desregulaizatuta dago, eta ez dago inongo kontrolik. Ez lan baldintzei dagokionez, eta ez da ere lan osasunari dagokionez. Ondorioz, ba, bueno, exigitzen diogu lehen aipatu dudan bezala, administrazioei esku hartzea.